Arratsaldeon guztioi eta bi bazuek Euskal Telebistan arratsaldero bezala zinema kontuekin jarraituko dugu pelikula bat, Donostiako zinemaldian estreinatu zen pelikula bat, Bizkar Soro, horri buruz hitz egin behar dugu horretarako hemen, zuzendari jauna, biba Josu Martinez! Haupa, Josu! Arratsaldeon! Kerkasko etortatik, Ongi etorri! Serio, lasa, Josu! Bueno, Josu, badakizu nola orain urte hasiera eta garaiotan ohiturak izaten diren pasaren urteko pelikularik onenak zein izan ziren eta bar horlako zerrendak egiteko joerak izaten ditugu. Urte berriari eskatuko diogu Bizkar Soro horietako zerrenda batean egotea? Bai, zergatik ez. Polita litzateke, ez da? Bai, zehondik eskatuko, baina... Horrek esan nahiko luke zer esan ematen ari dela edo eman duela bintzat, eh? Ja, ba. Bizkar Soro, ze kontatzen du Bizkar Sorok? Bakigu kokatzen dela, hogeigarren mendeko 1912-tik... Malautik eta larogeita pikura hor, ez da? Hor, hirurogeita hamarren bat urte hortxe. Eta hor, bost historio gurutzatzen direla hori ere badakigu, eta euskara dute oinarri. Ze kontatu nahi izan duzu horrekin edo? Ba, kontatu nahi izan dut, hogeigarren mendean zehar, Euskara jendeak, esaten den bezala, nolako garapena izan duten belaunaldi, alegiazko herri batean, asmatu dugun herri batean, Bizkar Soro izena duena, Baigorrin gerratu dugu egiazki, eta beraz, iparraldeko herri txiki baten historia hogeigarren mendean zehar, baina izaten aldena ere, nire ustez, ba, edo zein Euskal Herri. Edo zein herri, ez da. Baiz, aligia asko esan duzu, baina errealitatetik oso gertu dago, kontatzen duzuna. Horregaitik ere, ez zedin izan herri hau edo beste, asmatu dugu herri hori. Eta kontatzen du, ba, nola mende hasieran alako herri txiki hortan, denak edo gehienak Euskal Herri bakarrak izatetik, ze gertatzen den, hor, 70 urteko tarte txiki-txiki hortan, ba, gizarte hainbeste aldatzeko, nun bukaeran euskaldunak gutxiengoa diren eta gainera euskara txikitzen dutenak gaizki ikusiak eta hori nola gertatzen da. Batzuetan pentsatzen dugu euskara desagertzen ari dela zahartasunez edo fenomeno meteorologiko batengatik, ez? Ta bueno, nik erakutsi nahi izan dut, ba ezetz, horrek kausa batzuk dituela, belaunaldi gertatzen direnak, armada, eskola, harreman soziala, klase sozialen arteko borroka. Eta azkenean, Koldo Izagirrek esaten zuen bezala, ez? Autopsiarako probak erakusteko gure hizkuntzan noizbait hiltzen baldin bada, arseniko aztarnak aurkituko dituztela. Aurkituko direla, ez da? Dokumentazio lan haundia, kasu honetan ere, ez da? Zure beste lan batean, baize, bost historio gurutzatzeko, belaunaldi desberdinak aipatzeko, garai desberdinak, pentsatzen dugu jende askorekin itzein dago izango zarela lan hau egiteko? Bai, bueno, ni dokumental egilea naiz bereziki, hau da, fikzioan egiten dutan lehena biziko gauza, eta gai hori janik ere lehenago landua nuen, unibertsitatean ere bai, doktore tesia egin nuen euskarazko lehen filmari buruz, gure sorlekua filmari buruz, eta hor ere aztertu nuen nola, ba hori, nola frantsestu egiten den euskal gizartea iparraldean. Bada soziologo bat, eta hor filmaren afitxan eman dugu bere esaldi bat Weber soziologaren, ez Frantzia sortua zegoen, baina oraindik frantsesak sortzea falta zen, ez? Eta pixkat prozesu hori kontatzen da filman, ez? Ba, frantses nazioaren eraikuntzarekin batera, nola euskaldun jendearen amiltzea etorri den. Eta askotan, egoaldean badukagu ikuspegi bat, ez? Garai hartan, pelikulak kontatzen dituen garai horietan, umeak euskaraz hizketan eta galeraziak, ez da? Nor ari da euskaraz hitz egiten? Baina kasu honetan ere, gertatzen dira horrelakoak, ez? Bai, nire ustez, lehen esan dudan bezala, ez da, iparraldean kokatutako historio bat da, baina Euskal Herri osoan segurunago, jende asko eta asko sentituko direla oso gertutik interpelatuak edo bizi izango dutela hor kontatzen dena bere azalean, memento batean edo bestean, transmisioaren galera eta belaunaldien arteko traumak eta konplexuak eta uste dut hori oraindik ere euskaldun izatearen baitan asko dagoela gure baitan. Jende askoren baitan,
Eta, bueno, ba, guk pelikulan mugatu du 20. mendea, bait, bost memento historiko hartuz, gure ustez importantea zienak historia hori kokatzeko, ez? Armada eta gerrak, eskolaren universalizazioa eta frantsesaren sartzea, bigarren mundu gerrarekin hegoaldeko errefusiatuak heltzea, gero 60ko hamarkadan herri askotan euskara nola desagertzen den eta azkenik 80ko hamarkadan nola berpiztu egiten den nolabait ikastolen mugimenduarekin eta beste borroka batzuekin ere bai. Baina zuk ez duzun bezala, ba, euskaraldun bizitzeko borroka ez da oraindik irabazia. Eta aktore zerrenda politia ere izan duzu eskura, Bea Gurutxarri, Funts Andre Lipus ere bai, Funts Anaiak ere bai. Bueno, bai. Jende honen zinguratu zara? Gehienak hor aipatu dituzun, bueno, nire oso hurbileko lagunak direnak, diren aktore horiek salbu, Manes eta Simon eta Inigo Ibarra, Ander Lipus, geste guztiak izan dira bai Igorrialdeko herritarrak. Hasi 200 bat herritarrek hartute parte. Hori nola egiten da? 200 herritarren parte hartzea behar duzu? Ez denega aldi berean, baina, ba, bueno, lehen ere esan dugun bezala ez, errealitateari oso lotutako historioa da, eta nahi nuen, jendeak herritarrek nolabait beren burua interpreta zezatela ere, eta hori ederra izan da. Dokumental gintzarekin ere badu harremana behar bada, ez dokumentalera egon norbait konbentzitu behar duzunean kamara aurrean ateratzea, ba, sedukzio prozesua da, eta zuk ere asko eman behar duzu, eta zugan konfiantza izan behar dute, eta aktorez profesionalekin hori egin dut, eta oso konten dago, bai horriko ikastolako aurrek interpretatzu dituztelarik beren aitatxia matxiak eta nola debekatzen zieten euskara, barne-barnetik bizitzen zuten, ez edo beste zati batean, beren aita eta amen belaunaldian, nola ikastolen eta kolena biziko aurro horiek. Eta uste dut horre denak ekarri duela herrian gai hauei buruz mintzatzea, eta aktore batzuk konektatzea beren historia personalarekin, eta horrek ematen diola egiazko tasun bat. Pelikula bat ikusteko egiten da, ezta? Ikusteko egingo zenuen pelikula, ikusiko dugu pixka-pixka bat, bauka gozati txiki bat, hau zeta trailerra, Bizkar Zoro. Naitu nana egiten du, ne? Itzahak baizik ez ditu. Guazen ebende! Eta bai ala! Nor daki? Ebentik eta laster zegel dituko den. Itxasu, irulegi, Bizkar Zor. Avec mes copines, j'ai passé ma vie à être handicapé. Bueno, ba, egoerak gogorrak, ez da, berezu, egoerak gogorra dira, hizkuntza baten erroiztea aipatzen da trailerrean, izkuntza bat amildegitik bera doanaren sentsazioa bizitzen ari gara? Nik uste dut, euskaldunok 20. mendetik atea garela bizirik pronostiko guztien kontra. 20. mende hasieran, euskarak papel eta guztiak zituen desagertzeko. Unamunok ere idazten zuen, esan zuen, hobe duzue hizkuntza eder hori lurperatzea. Eta hola izan da 20. mendearen parte handi bat. Euskara zen iletratuen hizkuntza, analfabetuen hizkuntza, artzainen hizkuntza, jende pobrearen hizkuntza, eta abandonatu beharreko hizkuntza, ez? Moderno izateko, norbait izateko bizian, ez? Eta horrek, klase borroka horrek, nahi baldin baduzu, gurutzatzen du pelikula oso. Hori hausten da, 60ko hamarkadatik aurrera, belaunaldi bateko, jende gutxi batek hasieran, pentsatzen duelarik, bueno,
izaten aldela euskaldun eta moderno, aldi berean. Eta hor hasten da hizkuntzaren berpizte bat, nire ustez gaur egunera arte ekarri gaituena, pentsak ez daina izaren zen, amets bat, ez? Euskarazko telebista bat izatea, adibidez, ez? Adibidez, adibidez. Eta hori izugarrizko lorpena da. Oda, lortu dugu 20. mendetik bizirik ateratzea. Orain 21. mendetik bizirik ateratzea lortu behar dugu. Eta oraindik baitu urte batzuk aurretik, ez da? Baitu urte batzuk. Baina badugu lana. Horrek esan nahi du lan asko egin beharko dugula. Eta lan asko egiteko herri-zerri hau ikustea, erakustea eta hausnarketa egitea importantea izango da. Hori da zure asmoa, orain pelikula honek herri-zerri bidea egitea? Bai. Eta esango dizut gauza bat, uste dut euskararen hizkuntz borroka edo hizkuntzaren gatazka azkeneko aldietan, azkeneko pixkat berriz ere plazara dator eta importantea da. Eta uste dut importantea dela ongi esplikatzea hizkuntza borroka, lehen esan dut klase borroka bat dela, eta Xamarrek esaten duen bezala, oldarraldia ez dela euskararen kontra. Euskara nori atakatu diote, subjuntiboari edo baldintzaari edo ez ez. Euskaldunen kontra da oldarraldia, euskara salbatuta dagoelako, euskara hizkuntza bezala hizkuntzalarien kontua da. Guk behar duguna da euskara jendea, euskaraz bizitzen segitu ahal izan, ez? Eta orduan uste dut horretarako importantea dela, ez bakarrik euskara eriburuz hitzitea eta euskara transmititzea hizkuntza bat bezala, gramatika bat bezala, baizik eta kultura bat bezala, eta importantea dela kontatzea gurea zapalkuntza baten historia dela. Hortik gatozela, zebestela institutuetan, eskoletan, unibertsitatean erakasleen naizni, jendeari euskaldun izateko gogoa emateko hori ere kontatu behar da. Behar bada hori da kontatu behar den lehen da biziko gauzetako bat. Eta gogoz daude? Asko entzuten den diskurso bat da, ez euskara erakargarria egin behar dugu, ez dakitzen bat mila segitzaile TikToken, eta hori guztia beharrezkoak izango dira, baina ez dugu sekula espainolez edo inglesez edo frantsesez, baina segitzaile gehiago izango. Jendeari kontatu behar zaiona da, nondik heldu garen, eta horixe, ba, injustizia baten eta borroka eta gatazka baten ondorioz minorizatuta dagoen hizkuntza dela gurea. Eta merezi duela euskaldun izatea. Eta gogoz daude, pelikula erakusteko? Hori kontatzeko, hortaz eztabaidatzeko, ikusten dut filma, ikusten duen jendeak askok, eta lehen aipatu ditut institutuak eta iparraldean, eta ikastoletakoak ez diren aurra asko ikusten dutenean xok bat egiten diela, zeren gauza hau ez da kontatzen. Ez da kontatzen euskaldunen historia zapalkuntza baten historia dela. Eta oraindik ere duela gutxi egon nintzen mahai inguru batean eta euskal kulturgintzako beste pertsona batekin, eta esan zian, bai, baina hori biktimismoa da. Oraindik ez dut irentzi, diskurso hori ze iruditzen zait, izugarrizko komplejua erakusten duela, inork ez liok esango hemen edo zer politikaren gatik edo zapaldua izan den norbaiti, bere historia kontatzea biktimismoa egitea denik. Eta euskaldunok behar dugu azkar hartu gure gain, gure historia eta kontatu jendeari, nondik heldu garen eta hortik eta nora joan nahi dugun. Ba, Josu, jarraituko dugu pelikulari buruz hizketan, ze horretara etorri zara, Bizkarzorori buruz hitz egitera, eta oso ikusten zaizu pasio handiz egindako lana dela. Jarraituko dugu hizketan beste leku batean. Zutituko gara, eta goazen hemen atzek aldera, segizu aurretik, hemen ditugu bi argazki eta objektu bat. Jarri zuan, alde hartan nahi balin baduzu. Eta beraz, jarraituko dugu banaka-banaka zer dagoen hemen. Hemen argazki bat agertuko da, eta orain ikusiko dugu, ea zer dagoen hemen, iepa! Haupa, Josu, zuk aukeratetako argazkia izan da, zergatik aukeratu duzu argazki hau? Hau, errodajean izango da, ez da? Hau, errodajean da, bai, Eneida eta Matxinekin, bai gorriko bi aurrekin. Eta, bueno, ba, pentsatu nuen filmaketako argazki bat hautatzea. Eta oso gozoa izan da, lehen esaten nuen bezala,
herritarrekin lan egitea eta aurrekin lan egitea bereziki. Ez dakit, aurro horien dako, helen esaten nahi nintzenarekin lotuta, ba, oso fuertea izan da, ohartzea, gaur beraien dako, ba, Egorriko ikastolan euskaraz ari dira, naturalki, baina ez dela beti hain erresa izan, ez? Abia puntu ez dela beti hori izan. Hori, gurasoen garaian, ba, behin gurasoek behar bada egun batetan ikastolara joan, eta ez zutela ikastolarik, edo behar zutela korrika egin gaz lakrimogenoen aurrean, edo guraso bat atxilotu egiten zietela, eta hori guztia izan da, nola bazka bat mintzatzeko etxeetan, Baigorrin, eta nire gurasoak ez ziren ikastolara joan, orain beste modu batetan ikusten dituzte gauzak, eta uste dut importantea dela gauza horietaz mintzatzea, eta talase. Eta gazteekin aurrekin lan egitea, izango du bere puntu aurrek ere, ezta? Aurretik lan pixka bat ere egin beharko da, gero gauzak pantailan ondo ateratzeko? Bai, bueno, niretako gozagarria izan da, beti zuzenari laguntzaile manesfuz izan dut filma guzietan, eta, bueno, egia esan, ezakit aktore profesionalekin duzpoi lan egin dudan, zitu gogo handirik ematen, baina herritarrekin... Esperientzia hona izan duzu, ez da? Asko gustatu zen. Bueno, ikusaz dagoen beste argazio bat, hori hona, Josu, gerturatu hemen beste argazio bat dukagulako, eta iepa! Ara! Eta nor da, hau, nongo argazkia dau? Beste aur bat, guai ez hain aurra orain, Martxela Neba Fux, bueno, zerean filmaren zati batean, nola baita, bueno, kamiseta ere karri du, Fermin Muguruza baniz bezala, torri nez, filmako kamiseta eta guzti. Bizkar zoro. Eta horre, agertzen da, estena hortan, bueno, ba, debekua jartzen diote, eskuera zitzen duelako, eta antia eraman behar du. Eta idatzi behar du, arbelean, enaiz gehiago eskuaraz mintzatuko. Hala idazten du. Euskaraz, idazten du. Euskaraz ez nahiz gehiago mintzatuko. Eta hala zen. Eta antia zen, hemen zintzilek jartzen zintzilek egurzati hori ez? Egurzati bat, hemen beste toki batzuetan egoaldean eraztun bat ematen zitzaien, eta gero olako sistemak izan dira Europa osoan, Galesen ematen zitzen. Nabarmentzeko. Bai, nabarmentzeko. Lotxarazteko, eta hori, nola gaite, anti hori euskara da, ez? Eta euskara batak besteari pasatu behar dio, euskara da, lotxagarria da, zikina da, gainetik kendu behar duzu. Beste bat ipasa behar diozu. Eta irudi hau, estena hau da, kamisetan, kamisetaratu duzuena. Berriak atera duen kamiseta. Hau izango da, Bizkar Zoro pelikulan momentu potente tako bat, ez da? Nik uste, bai. Ondo. Ezagutuko dugu pixkat gehiago... Pelikula edo zure lana edo zure bizitza. Kaso honetan uste dut, pelikulatik kanpo dagoen zerbaitekin zer ikusi daukan zerbait dagoela hemen barruan. Bai, aliteke bai. Kusiko dugu zer dagoen hemen. Ea, bat, bita, iepa. Ara, eta hemen ikusten dut, pospolo kaxa bat eta gutun bat, Josu. Bai, bueno, hori eskatu zen iatenean zerbaiten eta kartzeko eta hau arantxa iturbek zeukan. Ari oparitu nion, eta hau arantxa, eskerrik asko, pelikulako obuietu bat da. Bai, ados. Zati batean, personaia batek euskarazko hitzak lurperatu egiten ditu, pospolo kutxetan. Hori, ideia hori, Bernardo Atxagaren soinu jolean semea liburutik hartua da. Eta gehiago erabiltzen ez diren hitzak lurperatu egiten dituzte, eta gazteek aurkitu, eta... Itzak iratzi, barruan sartu eta lurperatu. Hori da. Eta hor, aurrindu itza, aurkago, bueno. Eta gero, hainbat eta hainbat itz zeratu genituen, eta arantxari bat eskainin nion, eta irratean egon naiz lehen. Eta kasu honetan eskutit bat ere. Eta bueno, eskatu zeten objektu bat ekartzeko genuen, nahi nire gauza personal bat ekarri, eta nire lanarekin lotutako gutun historikoa da, etxean daukadana. Nike... Aurkitu nuen eskolazko lehenengo filma. Gure sorlekuaren bila filma egin nuen gero horren inguruan. Gure sorlekua deitzen den filma bat. Kusi genuen, bai? Andre Madre izeneko jenera espandar batek egina. Gidoian lagundu zion zerbitzari eskualtzainak. Eta gutun hori da 1953ko
gutun bat beraz duela 60 urteko gutun bat. Ez, 70 urteko gutun bat. Pentsa. Eta ba hor Madrek esplikatzen dio zerbitzariri nahi duela euskal film bat egin. Euskaldunentzako filma bat esaten du. Eta ez orain arte egin diren bezala ba kanpotarrentzako gure irudiaren, gure herriaren irudi karikatural bat erakutsiz. Eta oso gutun polita da, frantsesez idatzia da, garai hartan euskaltzainak ere frantsesez idazten zioten elkarri. Baina oso, bueno, niretako bada lotura bat lehen filma arekin, haren artean, eta bueno, nik egiten dudan lanaren artean, euskarazko zinema egitearekin, eta horregatik ekarri. Filma hura bera ere zuretzat altxor bada, eta danoski, gutuna ere, bai, ezta? Nire bali mauzu utzi bertan, eta eseriko gara, Josu? Bai. Zuko dugu berriz hemen gure aulkia. Bueno, eta Josu, lan asko egin duzu orain arte, dokumental giletzat handuzu daukazula zure burua, kasonetan fikziozko film bat, zure lehenbizikoa, 9. zure lana izan da, okerrez baldin bagaude. Horrela, horreko 8 dokumentalak eta, bueno, gure gidoilariak kontatu dituzte eta ala esan digute behintzat. Orain zer daukazu eskuartean, badaukazu beste zerbait? Ba, ez ideia batzuk bai, baina egia esan, unibertsitatean ere irakasle naiz eta iaz, bueno, bi filma batean nituen, hau eta Jon Miranderen inguruko dokumentala, eta orduan orain nahiko lan badut nire ikasleak evangelizatzen. Bai, biak aurkeztu zen nituen Donostiako zinemaldian. Gustora geratu zinen? Bai. Ez dakit, bai, beti ongi dago zara eta pixkat egiten baitu, eta nahi dio zor zinemaldi zalea, baina bai. Beno, ba, gustatuko litzaizuke Bizkar Sorok Euskal Herria zeharkatzea, oker ez baldin bagaude, bihar Hernanin zaudete, edo ez da bihar? Hernanin zaudete? Hernanin, ba, ez dakit egia ez. Ba, bueno. Zera urtarrian amazazpian. Esan digute amazazpian. Bai, baliteke, bai. Urtarrian amabian estrenatuko da, zera, 7 provintzietan, horre ere, egin dugu alegin bat, iparraldean eta hegoaldean estreinatu da dine aldiberean. Aldiberean, ez da. Eta hortik goiti, herri-zerri biliko da, bizkarsoro.eusen jendeak galdetzen aldu filma bere herrira eramatea, bada formulario bat, eta bueno, nik nahi nuke bai, ahalik eta gehien ikus dadin, gai hau aipa dadin, eta sordezan ez dagoi da pixkat, eta ez bakarrik euskaldunen artean, bueno, euskaldunein bizkarre emanez bizi diren euskal herritar guztien artean ere bai, albaldin bada. Ba, esan da geratu da Bizkar Soro urtarrilaren 12 aurrera euskal herri osoan estreinatzea, hori da kontua, eta 17 Hernanin eta hortik aurrera, ba, hortxe, sare sozialetan eta aurkituko zaitugu, ikusiko zaitugu, bide luze egin ezala, Josu hori opa diogu Bizkar Soro hori eta zuri ere bai, eskerrik asko hemen izateagatik. Eta urte berri hon, urtea ona eta opora izan da hila. Eskerrik asko.